ontzi batzuen interes ekonomikoek eskualde oso baten gainetik ipini dauzela. Guk Ernaikik argi esaten dugu badala garaize proiektu hau alboratu eta arazoari urtenbide errealak emoteko. Beste plan batzukaz. Gure ikuspuntutik, ikuspuntu sozialista, euskaltzale, ekologista eta beste balio batzutatik. Eta zer da hori praktikan? Bizi baldintza duinak eukitzie, naturiegaz orekan bizitzie, eta gure kulturi ezin hizkuntzie erdigunen jarriko da bezen proiektue, maiganin ipintzie. Hori gure dugunak gaur ikusten da moduen gehizekoa gara Busturialdien. Horregaitzik, guen jemik ez dugule nahi esaten dugu, argi eta garbi, baina baitze Busturialde duin bat gure dugule. Biosferie zainduko dauena, gu herritarrok zainduko gaitzuiena, eta gure kulturi eta hizkuntzie erdizen ipingo da bizena. Entzun gure dabela gure itzin ze, amen dakoie.